Iru. Bi. Bat. Aurrera. Inurti. Zein eskua loi jokalarik irabazidu urrea 2023ko mediterraneko jokoetan? Izar Otzaiz, Gorka Nieto, Asier Nieto edo Ane Valero? Asier Nieto. Zajararen aldeko elkarte etxibarritarra da. Mundu batu ez. Iglesias etxibarritarrak etxelizan batean hartu du parte. Zeinetan, irabazi arte, elite, goazen edo bi eta bat. Goazen?